zen mutil bat txikiten asko maitatu izan nintzena. Juan Mari era un hombre brillante en ese curso. Aparte que persona bat izan dela. Fue una convivencia muy, muy rica, pero fue una experiencia muy bonita. Muy bonita. Alde batetik hitzaren bitartez, baina gero baita ere hurbiltasun personaletik inorri etziola aterik itxi. Bea beti prest egola edozeinekin hitz egiteko. Bihar bada bakearen ekintzan gu izan gara erreka txikitsuet, beste erreka batzupe ondire, baina erreka hori bai izan da.